Kaixo lagunak, pentsa dezakezuen bezala, ikusentzunezkoak ez dira hasieratik bukaerara ordenean grabatzen. Ez padira, zuzeneko emisioak. Normalena da, dekoratu bat alokatzea eta prestatzea. Etxe bat esaterako. Eta bertan egin behar diren ez zena guztiak jarraian grabatzea. Edo aktoreak batzea dekoratuen eta ez arabera. Hori guztia Eta ikusentzunezkoan parte hartzen duten elementu guztiak antolatzeko egiten da grabazio plangintza. Ikusentzunezko baten grabazio plangintza grabazioan erabiliko diren elementu guztien aurkezpen ordenatua da. Aurkezpen hori A3 tamainako edo tamaina handiagoko horri batean marraztutako txantiloi batean egiten da. Bertan honako datu hauek azaltzen dira: grabazio eguna data, kanpo aldea edo barru aldea den, gaua edo eguna, dekoratuaren izena, atrezoa, ez zenak, pertsonaiak, animaliak eta ibilgailuak eta efektu berezien grabaziorako beharrak. Datu horiek guztiak idatzi ondoren, kopiak egiten dira, eta partaideen artean banatzen. Elburu bikoitza du horrek. Batetik, ikusentzunezkoan lan egingo duten guztiei, grabazioko datu guztien berri ematea, eta bestetik, lan taldeko partaidei produkzio taldeak egindako akatsak zuzentzeko iradokizunak egiteko aukera ematea. Produkzio taldeak baina baditu beste eginkizun batzuk. Ikus ditzagun banan-banan. Aktoreak eta teknikariak kontratatu behar ditu. Kontratatu edo kolaboratzaile gisa hartu. Produkzio taldekoen lana teknikariei eta aktorei proiektua modu erakargarrian aurkeztea da. Izan ere, proiektuan parte hartuko dutenek proiektuari begiratzen diote lehenengo, eta interesgarri baderitzote, diru kontuetan jarrera malguagoa hartuko dute. Dekoratuak prestatzeko tokiak bilatzea eta dagozkien baimenak lortzea ere, produkzio taldearen lana da. Edo zertarako eskatu behar da baimena. Baina ez beldurtu, baimena gizabidez eskatuz gero dena lor baitaiteke. Esaterako, Esena bat grabatzeko kale oso bat trafikoari eta jendeari istea posible da udalari beharrezko baimena eskatuta. Gainera, ez dugu horregatik langile gehiago kontratatu beharrik izango. Udaltzainak arduratuko baitira trafikoa bideratzeaz. Grabaziorako behar den tresneria guztia alokatzeaz edo lortzea zere produkzio taldea arduratzen da. Euskarri magnetikoa ordea erosi egin beharko du. Horretarako dirua eskura izan beharko du. Naiz eta produkzioa xumea izan dirua beharko dugu. Horregatik ordainketa guztien fakturak eskuratzea komeni da. Gastu bakoitzak bere egiaztagiria behar du kontabilitate liburuan. Esandakoa lan taldeko partaide guztiei argi eta garbi azaldu behar zaie, grabazioa hasi aurretik ez ulertuak saiesteko. Kontua da lana serioski egitea eta horretarako administrazioa eta kontabilitatea garbi egitea behar beharrezkoa da produkzioak arrakasta izan dezan. teknikoak, tresnak, janariak, aktoreak, naiz aldian aldiko bizitariak grabazio lekuetara eramateko, ibilgailuak behar izaten dira. Ibilgailu horiek antolatzeaz ere, produkzio taldea arduratzen da. Produkzio taldeak, normalean, grabazio lekuetan ibilgailuak pila ez daitezen, lan talde bakoitzari ibilgailu bakar batez moldatzeko eskatuko dio. Beraz, kameralarientzat ibilgailu bat aurre ikusiko du. Soinularrienzat beste bat, Apaintzaileentzat beste bat eta abar. Horrela grabazioa ordenatzea lottzen da ibilgailu asko mugitu gabe Taldekoei bazkaltzen eta afaltzen emateko arruntena jatetxe batera jotzea izaten da. Otorduen prezio berezi baten truke, filmaren errotuluetan jatetxearen izena jarriko dugu laguntzaile gisa. Jantziak garrantzitsuak dira ikusentzunezkoak girotzeko orduan. Jantziak lortzeko hainbat era daude. Errazena gure jantzien artean begiratzea da eta handik ateratzea aktoreek jantziko dutena bigarren eskuko jantzi dendetara jotzea ere, ez da aukera txarra. Baina ez hastu, jantzi denda bateko jabeari gure proiektua ilusioz eta gogotsu aurkeztuz, kero? Uztekabean, jantzi berri berriak lor ditzakegula, tindategiko kostuaren prezioan. Eta jakina, filmaren errotuluetan haien izena jarriko dugu. Makila ja eta ilea painketa kontuan izan beharreko gaiak dira ikusentzunezko bat grabatzerakoan. Makilai berezirik ezpadugu behar, gure apaintzaileak duen materialarekin aski izan dezakegu. Horrelakoetan, apaintzeaz arduratuko den pertsonarekin hitz egin eta akordio batera iristea baino ez dugu egin behar. Ilea apaintzailearekin gauza bera egingo dugu. behin baino gehiagotan esan dugu kapitulu honetan, gure proiektua modu erakargarrian aurkeztea garrantzitsua dela ateak irekitzeko. Eta txosten bat prestatzea, historioaren laburpenarekin, grabazio tokien argazki batzuekin, aktoreen argazkiekin eta lagunduko diguten enpresekin, ez da beste munduko lana. Grabazio plangintza egin, kontratuak sinatu eta behar diren tresna eta tokiak alokatu ondoren, lan agindua prestatzeko moduan izango gara. Lan agindua egunero ematen zaio lan taldeko partaide bakoitzari, eta bertan urrengo egunean egingo den lana zehazten da. Grabatuko diren eszenak, zein dekoratutan grabatuko diren, parte hartuko duten aktoreen izenak eta figuranteen kopurua, Zer ordutan egon behar duten aktorek makilaia gelan? Zer ordutan egon behar duen talde tekniko bakoitzak dekoratuan bere lana egiteko? Zer ordutan hasiko den grabazioa eta zer ordutan bukatuko den? Efektu berezirik badago zer nolako materiala eraman behar den eta zer ordutarako? Eta abar. Gerta daiteke grabazioan parte hartuko duten guztiek ez ezagutzea iria. Orduan, lan aginduarekin batera, iriko plano bat ematen zaie, dekoraturaino iristeko bideak azpimarratuta, garraio publikoaren ordutegiarekin. Normalean, denek ezagutzen duten iriko toki bat hartzen da erreferentzia giza. Ikusi duzuen, eh? produkzio taldekoen artean lanak banatzea eta grabazio plangintza zehatza egitea oinarrizko bete beharrak dira ikusentzunezko bat grabatzen hasi aurretik. Eta ezagutzen duzue ezaera zaharra. Ondo hasten denak, ondo amaitzen du. Aio, adiskideak, izan ongi.